esatea erdibideko hau sinatu dugula eszeptizismo pixka bat izan da, baino kontuan izan da ere negoziotik at dauden eredu alternatibo hauek ere bultzatu behar ditugula, eta zentzu horretan interesgarria iruditzen zaigu norabide honean doalako, eta batez ere bi gauza nabarmenduko nituzke erdibidekotik, guk eskatzen genituen proiektu pilotoak azkenean pluralean jarri direla, eta beraz espero dugu bat baino gehiago izatea, eta bestetik esaten delako 2021ko abenduko agindu hori hobetu behar dela, eta hori lehengo interbentzioan zerrendatu ditut, gure ustez hobetu beharreko zenbait kontu, batez ere tope maksimoena, orubeak lagatzen baldin badira azalerazku bidean, zehaztu beharko litzatekeela zenbat urtez egiten den, eta batez ere uste dugu agindu hori ez dela izan behar besterik gabe jartzen duena Jaurlaritza bentanilla baten moduan diru laguntzak banatzeko, baizik eta zerbait proaktiboagoa egin beharko lukeela, ezta? Esan digute hemen, etxebizitza gida planari ez geniola egazpenik jarriz, gai honetan ez genion arazorik ikusten. Hor planteatzen zen cohousing-a sustatu nahi zela, eta diru kopuru bat jartzen zen horretarako, eta gu horren alde gaude. Horrek ez du kentzen, horrez gain, beste zenbait proiektu egin behar direla, gure ustez, Jaurlaritzak lideratu beharko lituzkenak. Eta hemen aipatu da bat, eta egia da, ja proiektu piloto bat egiten ari da hasiera batean Jaurlaritzak sustatuta txominenean. 109 babes ofizialeko etxe, erabilera lagapeneko kooperatiba baten esku egingo direnak. Dana ondo baldin badoaz, dago ataskatuta finantzazioan, okerrez banago, eta beraz horre ere aztertu beharko litzateke ea finantziazio aldetik zer gehiago egin daitekeen, baina ni batez ere esan nahi nuke eredu horri buruz dala, iruditzen zait, eskala aldetik handiegia izan daitekela, 109 etxe bizitzako eraikin bat ez da txikia, guk horregatik gure proposamenean 30-40 etxe bizitzako ereduetara jotzea hobea zela esaten genuen. Da ez da tontakeri bat, ze azkenean zuko housing bat egiten baldin badezu, elementu aman komun batzuk egingo badituzu, oso garrantzitsua da ze tamainakoa izango den eraikina eta zenbat familia egongo diren bertan. Beraz, uste dugu ikusi beharko genituzkela ze eredu dauden gure gandik gertu, eta guretzat jarraitu beharreko eredu bat da Bartzelonako Laborda etxebizitza kooperatibak egindakoa. Bertan, 30 etxebizitza daude, 28, 30, hasierako desenbolsoa 18.000, 19.000 euro ingurukoa izan zen, eta gero hilabetean ordaintzen dutena da 200 euro etxebizitza txikienetan eta 600 euro etxebizitza handienetan. Eta lehen esan bezala, Jaurlaritzaren aginduan 750 eurotan jartzen da topea, eta KPI-aren indizearen arabera eguneratzeko aukerarekin. Beraz, uste dugu handiegia litzatekela. Eta baita ere esan nahiko nuke, txomineneako ereduan, uste dugula gauza bat ez dagoela ondo planteatuta, eta da kooperatibaren gestioa subkontratatu egin zaiola inmobiliaria bati. Guk ez daukago inolako arazorik inmobiliariekin, baina uste dugu inmobiliariek izan berutela haien nitxoa eta haien negozioak egiteko eremua beste nonbaiten, eta ez cohousing edo erabilera lagapeneko etxe bizitzen promozioetan. Ze uste dut 2015ko etxe bizitza legeak nahiko argi utzi zuen eredu honetan lukroa alde batera utzi behar dela.